Oso erraza da, egunero egiten dugu. Iturria zabaldu eta ura dator. Hala ere, Usurbilgo urak bide luzea egiten du gure iturrietara iritsi aurretik. Bi hornidura sistemaren bidez jasotzen dugu ura Usurbilgo etxebizitza eta kaleko iturrietan, Añarbekoa eta Andatzakoa. Herriko ura Andatzan sortzen da, lurrazpian. Erroizpeko presatik gertu dauden hiru iturburuen bidez jasotzen dugu. Ur hori San Estebanen dauden bi deposituetara iristen da. Lehenengo deposituan urak ekar dezakeen lohia azpian pilatu eta aurre klorazioa egiten da. Ondoren, bigarren depositura joaten da. Bertan azken klorazioa egiten da, Aginara, Santuenera, Zubietako landa eremura, industrialdeetara eta Usurbilgo kale nagusira banatu aurretik. Udalak egunero kontrolatzen du ur horren kalitatea. Uraren kontrola uneoro neurtzen duen sistema ezarria du. Horri esker, udalak badaki ura edateko moduan dagoela herrira zabaldu aurretik. Horrez gain, ura herrira iristen den puntuetan ere, egunero hartzen ditu laginak, txandaka. Udalak 2023an 878.000 euroko inbertsioa egingo du herriko ura are gehiago erabili ahal izateko. Bi lan egingo dira horretarako. Batetik, Erroizpeko iturburuak eta San Estebango lehenengo depositua lotzen dituen hodia berrituko du, uraren kalitatea bermatzeko ezinbestekoa baita azpiegitura ere berritzea. Bestetik, filtro sistema bat jarriko du lehenengo deposituan, modu horretara, Erroizpeko presako ura ere edangarria izango baita. Inbertsio honen bidez, segundoko 11 litro ordez, 86 litro erabili ahal izango dira. Ura ezinbesteko baliabide bada bizitzarako, eta baliabide baliotsua izanagatik ere, baliabide mugatua ere bada, eta horregatik ari dira batzuk eta besteak ura merkatuaren logikan kokatzen eta ura pribatizatu nahian. Eta ez dugu urrutira joan behar halako praktikak nonahi ikusteko. Usurbilen aldiz kontrako norabidean ari gara, eta uraren esparruan herri burujabea izatea ahalbidetuko duen inbertsioa egitera goaz. Obra honen ondorioz, herriko ura, herriko ia etxe guztietara iritsiko da, eta horrekin batera gure herriaren ondare eta ondasun eta altxor preziatua den ura zaintzen eta babestera goaz.